Barrena joana, egun hon. Bai, egun hon, zemoz. E, ondo, e, ondo egotea espero. Dagoeneko mm. koronavirusaren osteko Europaren argazkia osatzen asistarete guztio, gara egartzen ari dira, Parlamentoan eta Europako erakundeetan, eta eta osteko argazki hori, zer muzko da zuen ustez? Bueno, argazki delikatu xamarra, ez? Hortengo e, Europa eguna oso testu inguru e, berezian e, dator, eta nik esango nuke, bueno, ba, covid 19 -e aren aurreko egoeraia eko latza zen e, Europar batasunaren Arbatasunaren egoerari dago kionean, ez? Zer, ba, daude faktore batzuk izugarri eragin dutenak, e, bueno, ba, integrazio prozesuaren zinezgarretasunean, eta horiek dira gehien bat, austerizidioa, ez? Azkeneko amara urte ezarri diren politika sozial horiek nola eragin duten herritarren aldentzea e, Europarekiko Brexita hor sartzen da, ez, pakete hortan, horren eraginez ere bai, eta horrekin batera eskuin muturraren areagotzea, ez, modu, oso modu nabarmenean, ez. Honek guztiak, egoera e, honek guztiak parlamento eraman zuen pasa den urtarrilean okerez banago orain buruzari naiz Ba, Europako etorkizunaren inguruko konferentzia e, martxan e, jartzera, ez? Eta orain, covid 19 -e behar hori areagotu eginda e, nabarmen, E, gehien bat, Europatik ematen ari den erantzuna aula delako, eta ekidetan ari delako momentuari egoki erantzuteko derrigorrezkoak diren bi aspektu nagusi nire ustez. Eta horiek dira, batetik, Europa osoko ikuspegia, estatu bakoitza bere aldetik ari da, eta falta da, Europa ikuspegi bat e, ezartzea honen guztiaren kudeaketaren erdian, eta gero elkartasuna eta mutualizazioa. Ez? E, eta, eta nik uste dut horren falta eh, nabarmena pasaden astean ikusi egin dela zergatik eh, gertatzen ari denez. Berriro ere 2008ko zor krisiaren krisia, bezala, ba, Europa beratsa pobrearen kontra ateratzen da, e, parraldeko estatuak hegoaldekoen kontra. Eta gogoratu behar da, Europar Komisioaren akordioa ez dagoela itxita azkenan zenbat funtsa eta nolakoak dedikatuko diren Covid-19-aren -e krisiari aurreiteko. eta gero bestetik ba pasa den astean esaten bezala ba kargueko erabakia etorri egin zena eta honek kolpe latza suposatzen du. Entxe ere, es diskurso erraza irudi batasunaren alde egitea batasuna eta indarra dela, nola garaiotan adierazi behar dena, baina gero Europak barruan dituen ikamika horitan, ez da ikusten hainbesteko batasunik, eta eta bide horretan, herritarrek zuzen ema eruten laguntza hori non ari da gelditzen. Bueno, gauza batzuk eh, martxan jarri dira eta bideratu dira, ez? Eh, covid 19 aren krisi sanitarioari horregiteko funtsak mobilizatu egin dira, hori parlamentuak egin zuen eh, eh pasaden hilabetean e, eta gauzak egiten ari dira baina falta dira irizpideak e, irizpide sanitario bateratuak e, e, momentu honetan estatuetan adibidez oso trataera desberdinak daude eta agianek irizpide epidemiologikoei begira horrela izan behar da baina irizpide politikoak ez daude bateratuta eta gero e, nik uste dut e, honekin batera benetan e, akat edo defizit, defizit nabarmen bezala nabarmentzen dena da eh Covid-19eak utziko digun panorama sozioekonomikoari nola aurre egiten zaion Europa ikuspegi batetik, ez? Eta hemen esaten esatenean nintzen bezala, ba pasaden Alemaniako auzitegi e, konstituzionalaren pai e, paie horrekin ematen duenez nagusituko dena izango dela berriro ere estatuek eh aginduko duten panorama bat, non Europak oso papera eskasa e, izango izango duen Eta e, arrisku handia daukagu horren baitan 2008ko e, zor krisiaren ba, ankasartze berdinak errepikatzeko. O, eta... Hor, hori lotu da, barrena iauna, zuri zer esaten dizu Lagarda Andreak eta Europako Pakugu Zentralaren presidentea denak, nolabait ere, erakundu horren independentzia aldarrikatu behar izateak. Mezu horrek, e, zuri zer esaten dizu, kasunetan Alemaniako Banku Zentralaren eta Alemaneko Goberne Interesen aurren esan behar izan du hori ezta, baina zuri horrek zen mezu bidatzen dizu? Claro, es que ni danean lagar e, aurrea zuk esan duzu hori esaten, eh, alarma gorriak piztu egiten zaizkit, e, konturatzen naizelako ados nagolako berak esandakoarekin eta beraz e, berak horrelako zerbait esan behar izateko e, barnetan txibak oso handiak e, izan behar e, direla, ez? Lagar Andreak esan du inorkez inork ez dila baku zentralari ez zer inposatuko, zuzen definizioz banku zentral hori independientea delako, baina e, gara, momentu honetan, Alemaneko Tribunal Konstituzionalak esan du bere erabakia e, Europako Luxemburgoko, ez, Europar Batasuneko hauzetegiaren erabakiaren gainetik Gainetia. dagoela. Eta eta hori, harri da, eta, eta sekulako ondorioak ditu, ez bakarrik COVID-19 aren e, krisiaren aurreko trataerari begira, Baizik eta Europar e, integrazio proiektuari e, begira momentu honetan e, dagoeneko hasia ginen esaten askota asko, ez? E, Seguruantzun duzu momentu honetan, ba krisi lehenengo biktima integrazioa bera da, nagusitzen ari delako berriro ere estatuen araberako portaera eta jokaera bat oso modu nabarmenean eta eta e, Alemaniako Konstituzionaleko sententzia hori, hori era bat areagotzera dator eta ematen du badatorrela inposatzera berriro ere Estatu gehiago eta integrazio gutxiago e, ikuspegi bat guztiz e, arriskutsua dela, batetik integrazio eredurako, e, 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 eredu horren baitan aurrera pauso gehiago eman alizatea, e, batasun asun politikorantz guztiz e, zaila jartzen ari da, ezinezkoa ez, ez esategatik, eta bigarrenek, beldurra ematen du, benetan, E, datorren e, basa mortu sozioekonomikoari beharrezkoak izango diren e, bitarteko guztiak egin bertitzeko oztopoak e, Alemania ari delako jartzen oso modu nabarmenean, eta hori badakigu ba, nork ordeinduko duen, ez? 2000 eta bezala, klase harritarrak eta, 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 eta langile gehien bat, eta hori egin behar aurre, ala edo nola. Ba, integrazia epatu duzu eta puntxu interesgarri irintzen zait hori, heltzeko izan ere, nola ditere, Espainiar Estatuan hemen ere krisia nola kudeatu, kogobernantza gara egun hauetan, eta, eta, eta ez da bai da, ez den unitatea, provintzia ote den unitatea, autonomiarkiko ote den unitatea, e, eta mugak ere ikusten ari gara, eta, eta Euskal Herrenen kasuan oso muga administrateo argia daude ipar Euskal Herrenen eta ego Euskal artean, ez? Eta salsa honetan, esan denezake, e, euro papera non ari da gelditzen, ez? Integrazio horretan, eta, eta arabakiak hartzeko, eta eskualdeak definitzeko bide horretan. Ba, berriro ere, berriro ere, oso modu, oso paper testimonela bidira jokatzen e, zoritxarrez, eta guk uste dugu eurosko badutela, e, badutela paper e, importante bat e, jokatzeko. E, nik esango nuke, hain zuzen, e, guri euskaldunoi oso tresna e, egoki, e, suertetzen alzaizkigula, hain zuzen ere, e, akitania erkidego autonomoa eta nafarroaren arteko e, euskaldun guztiak e, batzen garelako, izugarrizko lotura ekonomiko, kultural, linguistikoak daudelako, gure esparru natural europarra da, esango nukenik, eta beraz, guk azte honetan bertan adibidez, e, eta guk diodanean da, hemengo e, Euskal Eurodiputatu batzuk, aurkeztu egin diogu komisioari, eskaera bat, euro, da, euro erregioa, euro izan da deseskalamendurako e, gune, naturala, ez? Hor, e, nik uste dut, beharrezkoa dela Euroeskualdea kontutan hartzea, ba afekzio ekonomikoa lanpostuen aldetik, mobilitate aldetik eta harreman naturalen aldetik e, ikaragarria e, delako eta gero bestetik, bueno, ba besteak beste jokoan badaudelako sektore ekonomiko batzuk e, gureak direnak eta garrantzi handia daukatenak e, gure interes ekonomikoetarako, ez, eta adibidez buruan daukat e, e, mugako bentetako E, ekonomia hori e, lanpostu lanpostu asko mugitzen dituena milaka batzuk dira eta eta kopuru ekonomiko batzuk e, handiak e, e, bueno ba mugitzen dituena ez eta lanpostu eta sari garen ez dut sektore horrek ba bes e, e, behar bat baina bueno sektore bat besterik ez da ez badaude beste batzuk ere e, bueno beraien ikuspegi e, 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 esan hemenezake beraien eremu lan eremu naturala euro eskualdea dutenak, eta momentu honetan guztiz modu ez naturalean, ez nuke artifizialean, ikusten ari direnak e, nola estatuen arteko mugak ezarri egiten diren e, bueno, ba, soberako arrazoi epidemiologikorik beintzak e, gabe, ez? Eta hori ez ba, du berko litzateke. Ba, dudarik ez, ez. Eskema berria dira, baina eskema tradizionala gaientzen dira e, behin eta eta berriz gurean eta eta Europan. Fernando Barrena EH Bilduren e, eurodiputatua, estimatua dago beste bat arte. Eskerrik asko. Bai, besarkada bat, eh.